Beti esan izan da, ahotsa zaintzeko gargarak egitea ona dela. Batzuek, ura gatzarekin nahasteko gomendatuko dizuete. Beste batzuk ordea, bikarbonatuarekin, limoiarekin edo eztiarekin nahasteko. Baina foniatrek zer gomendatzen dute? Kike Munarriz. Bai, nire. Aurre. Batzu. Ia, aurre. Bar. Mira, diazteko galdera bat, zer da foniatra bat eta ze alde dago foniatraren eta logopedaren artean? Foniatra guztiok medikua gea. Denbizi medikuntza karrera egin dugu eta ondoren, ba, holako espezializazio bat, ez da? Komunikazio arazoekin zerikusia dutenak. Orduan, honi etortzen da pertsonak dute entzumen arazoa, hizkuntza arazoa, hizketa arazoa, ahots arazoa edo irenste arazoa, Beti ere komunikazio ardian dagoela. Guk egiten dugu diagnostikoa eta kontrol evolutiboa. Eta logopedek egiten dutena da tratamendua. Logopedek ez dute zergatik medikuak izan behar, foniatro derrigor. Eta zeintzu dira normalean kontsulta honetan hartatzen dituzuen arazoak? Ba, ahotsai dagokionean bi motatako arazoak daude gehienetan. Batzuk funtzio okerrak eragindakoak eta besteak jaiotzetik, genetikoak edo gaixotasun baten ondorioz agertzen direnak. Gehienak izaten dira funtzionalak. Batzuk eragina dutenak eztarrian ahotskordetan eta beste batzuk ez. Hau da, hasiera batean ahotsa hondatzen joten da, timbrea, hau da, garbitasuna galdu egiten da, hitz egite tonua bera joten da, gutxi jo modulatzen da. Erritmo azkarrera izan diteke asko, oso azkar hitz egitearena edo intentsitate oso fuertean hitz egitea eta gutxi erabiltzea gai ez izatea. Horrek hasiera batean ez du eraginik izaten. Ez duke zerratik uki behar, ahotskordetan. Azkenean, hemen ikusten den bezala, bera, ahotskordak haue dira. Kontxo, haue dira, eh? Bai, bai. Gerta diteke, ahotskorda bat ondo izatetik ondatzea. Eta ondatu, daba, noduloak ikusi, ahonditasunak, irregulartasunak, eta beste motatako goz asko polipoak izteak, egin, esparroa zabala da. Eta ze jende mota dator? Izaten dira, bai gimnasiko irakasleak, bai irrati edo telebista esatariak, bai telefonistak, bai komertzialak, hau da, itza, bere lanerako behar dutenak, itza eta hotza, gehien bat. Eta bestalde, daude, arruntak, pertsona arruntak, mundu moldatzen ez direnak, ahotsa arazoa dutenak eta konpondone dutenak. Aizu mirari, ahotsa asko erabiltzen dugunok zer egin beharko genuke ahotsa zaintzeko? Ahotsa zaintzeko lehenbizi garrantzia eman jakin hortxe dagoela, jakin gure ahotsa dela gure nortasun adierazle, gure izaeraren adierazle, gure lekuko, gure zalatari. Eta ordan egin beharko genuke, zure lanbidean beharko baduzu, lehenbizi timbrea, hitz egite tonua, modulazioa, erritmoa, ahoskatzea, intentsitatea, kontrolatzen ikasi. Eta prestatu, jakin mugak bat dituela ahotsak, mugak ez gain ditu, eta arazo baldin badugu kontrolatzen joan, tarteka, eta bidean jarri hori konpontzeko. Bani jarraituko ditut aholku hauek, premia badut eta...